batetik, guztio dakigulako, sortu zirela ikastolak bere garaian. Hezkuntza kulturalki politikoki zegoen behar bati erantzuteko, hau da, euskara eta euskal kultura sustatzeko, berreskuratzeko, debekatua zegoen garai batean, eta bide horretatik sortu zen hezkuntza eredu bat. Sortzen dira hortan monokromo dan momentu batean, nun eskola eredu bakar bat dagoen, eta neska eta mutilak bereiztuak daude, eta kurrikulum ezberdin batekin, eta hizkuntza bakarra dago, ez dago beste planteamendurik. Sortzen dira momentu horretan, eta ikastolek ekarriko dute polikromia hori, hain zuzen ere, falta zana hezkuntza. Garai hartan behar bat zegoela euskararen bizi berritze eta transmisioaren inguruan, eta behar hori aintzat hartuta gizartea mobilizatu zen, nolabait, hezkuntzaren bitartez horri, arazo larri horri erantzun emateko. Garai hartan zeuden beste hezkuntza ereduak eta ikastola mugimenduak hezkuntza ulertzeko oso era ezberdina planteatzen zutela momentu hartan ere bai. Pedagogia berriak, beste era batera ikasi lan egin harreman du zitekeela, eta hori ere agerian gelditu zen. Ikastolak ireki hasi ziren batez ere 1960tik eta 1975 tarte horretan uste dut sortu zirela ikastolarik gehien zuenak edo asko behintzat, baina horrek ekarri zuen bai andereño edo irakasle falta, bai pedagogia berritzaile baten beharra, eta hortarako pedagogia berritzailea horren barnean nolabait Europako pedagogi hildoa jarraitzen edo sartzen hasi zen ikastoletan. Sinistu behar izan zuten, alfabetizazioa euskeraz posible zela, ikastea posible zela, kultua edo kultua izatea posible zela baita ere euskaraz. Erdi horretatik, izugarrizko mugimendu soziala izan da, ikastolen mugimendua. Bereziki sortu ditu, nire ustez bi gauza, bat, gurasoen artean sortu diren kooperatiba desberdin horiek bultzatzea nolabait euskararen bultzaketa hori egitea, atera dela herritik, ez dela zerbait atera dena instituzioetatik, eta gero horrek eragin du azkenean nolabait euskara hori errotuagoa egotea gizartean, ez? Alde batetik dena egin behar zelako, zerotik hasi behar zen, eta horrek nire ustez askatasuna eman die ikastolei, nahi zuten hezkuntza eredua planteatzeko eta hor metodologia eredua. Nabarmenduko nuke, ze kontziente izan ziren pertsona asko Nafarroan hezkuntza sistema bat gabe eta komunikabide sistema bat gabe, hizkuntzaren bizi iraupenak bide oso txikia izango zuela. Eta hasten dira benetan, oinarrizkoak diren bi zutabe hoien lanketarekin. Eta ikastolak horixe izan ziren. Hezkuntza sistemaren bitartez, hizkuntza mantentzeko tresna oso eraginkorra. Bi arloetan, ez? Nik uste dut hor desberdindu behar direla ikastola guztiok edo nolabait euskara eta euskal kultura mantentzea, indartzea, euskaldun aktiboak izatea, hori daukagu gure baloretan eta gure helburuetan jarrita, ez? Eta alde horretatik, ia ikastola gehiena dauzkagu dantza taldeak, txistulari taldeak, abesbatzak, euskal kultura hori bizirik mantendu eta transmisioan jarraitu ahal izateko, ez? Ez da horretan bakarrik gelditzen, nik uste dut ez dela bakarrik mugatzen ikastolak egiten duten lana euskal kulturaren transmisioan, baizik eta kulturaren transmisioan orokorrean. Euskal Herrian ez daude euskaldunak bakarrik, ikastoletara euskaldun ez ziren ikasleak ere etorri ziren, bildu ziren gurera. Hegoaldean izan daiteke euskara eta gaztelania, iparraldean euskara eta frantsesa, elkar bizitzen ari ziren hizkuntzak dira, eta horri erantzun nahi horretan, ikastolek ikusi zuten, ez da, hizkuntzak ez dira aurrez aurre jarri beharreko zerbait,
baizik eta hizkuntzen arteko osagarritasun hori bilatu beharra. Hizkuntz proiektuaren helburua hori da, ez? Ikastoletan euskara ardatz duen ikasle eleanitzak sortzea. Guretzat ere oso importantia izan da begiratzea berria handik zer dagoen, ikusten genuen edaten ahal genuela eta gainea aurkitzen ahal genuela gure eredurako interesgarria ziren proposamenak Europari begira. Batzuk izan dira ekarpen handikoak eta benetan interesgarriak, adibidez egin genuen kompetentzien inguruko proiektua Erasmus Plus horretan izan zen oso arrakastatsua, ze hortan ere aintzindaritza aurrera eman genuen, gure proiektu batekin, blog proiektuarekin. Azkeneko biak, bai poliuniberse izan da matematika, geometria eta artea, izan da bat benetan ekarpen handia ekarri duena eta gure ikastoletan guztietan nola parteidetza egondana eta aurrera ematen nahi diena era oso interesgarri batean momentu honetan. Eta azkena izan da Txak Planet, honekin nahitu gea baita ere programaziorako hizkuntza irakasten. Hain zuzen ere egiteko era hori, egiteko era kolektiboan, izan dela benetan proiektuak sortzeko geho, ziurazki hoietako marka berezi bat. Ikastolak hor egon ginen, ere bai, Web 2.0ko sorrera horretan aurreratu ginen asko, bai, wikiak egiten, sitesak egiten, eta bar, eta beti ikuspegi kolaboratibo horrekin. Gogoratzen dut, garai horretan ere, nien sortu genituela Joule blogak. Orduan, ikastola desberdinetako ikasleek partekatzen zituzten, irakurtzen zituzten liburuen inguruko iruzkinak. Joule kanpaina irakurtzaletasuna bultzatzeko ekintza bat da, kanpaina bat da, haur eta gazteen artean. Kanpaina honen barrenean, hainbertze ekintza desberdin egiten ditugu. Ikastola bakoitza badu, bere askatasun osoz, nahi dituen jarduerak aintzina eramateko aukera. Egia da, Joule kanpainaren barrenean badagola ekintza bat ikastola guztiak batera egiten duguna. Joule bozketa ditzen den ekintza da. Haur bakoitzak, edo gazte bakoitzak, bozkatuko du bere liburu gustokoena eta ilustratzaile gogokoena. Bai, gure ikastolan proiektu berezi asko ditugu, ez? Baina horietako bat Aiton Amonen eguna da. Aiton Amonak nik uste dut gaur egun oso figura berezia eta garrantzitsua dela familietan, ez? Eta, nahi genuen bere tokia, bere eguna, bere momentua izatea, bai? Aiton Amonen eguna bada, egun bat beraientzat eskaintzen dena, berai egon bidatzen ditugu ikastolara, eta mimo handiz egindako ikuskizun bat prestatzen dugu, ez? Talde bakoitzak eskaintzen dio beraien Aiton Amonei, ez? Maitasunez egindako ikuskizun bat. Plastika oso garrantzitsua da, azkenen sormena hortik datorrez, plastikatik eta sortzen, gorputzarekin ikasten dugu, sortzen, marrazten ikasten dugu. Horregatik, aurrak berezkoa dute ingurumena miatzeko berezkoa dute, bai? Orduan, guk eman behar diguna da material desberdin asko, beraiek sortu alizateko nahi dutena. Guk ikusten genuena, Ibaialden ikusten genuena zen gure ingurura begira eta gure ingurua pizkat kontuan hartuta. Gure proiektu propio bat sortu behar genuela, haien egunerokotasunarekin guztiz lotuta zegoena. Haiek ere, sentitzeko beraien proiektu bezala, ez? Eta orduan erabaki genuen, kontuan hartuta ikastolan ditugun familia nekazariak eta gure inguruan dauden baratza guztiak ikusita, ez? Erabaki genuen indarra ematea proiektu horri eta baratzaren proiektua sortu genuen. Baratzaren proiektuarekin, ikusten genuela,
hori oso lotuta egon behar zuela gure aurren inguruarekin eta egunerokotasunarekin, baina oso lotuta ikusten genuen ere guretzako hain garrantzitsua den Herrigora ekimenarekin, ez? Proiektua eta Herrigora ere elkartasun handia zeukala eta aurrera eraman behar genuela guregatik, aurrengatik, ikastolagatik, Herrigora eta Euskal Herriarengatik, ez? Ikaslea hemen dago, ikaslea ongi egoteko. Hau da, garapen psikologiko, pertsonala, soziala, akademikoa garatzeko inguruan gauden guztiak lan egin behar dugu. Orientatzaileok dugun, eskuartean dugun ardura, ikaragarria da, bai? Gu gara nolabait ikasleon ibilbide akademikoan trenbide luze bat, bai? Irakasleak, tutoreak ezinbestekoak dira, bere bide horretan, baina geltokiak dira. Gu izan beharko ginateke pixka bat, erreferentea alde horretatik ibilbide guztian. Hasieratik, hau da, aurrezkuntza hasieratik oso erne egon behar dugu guztiekin, ez noski, baina esaten duen bezala, tresna gehiago duten ume horiek badirudi bakarri doazela, ez? Eta gu zentratu behar gara asko, hain zuzen ere, gabeziak dituzten horietan. Orduan, egon behar gara oso enfokatuta eta egin behar dugu oso ongi nola bakoitzari nola erantzun behar diogu. Ikastolan sartzen direliken aurrak, txiki-txikitatik, gizarte honetan oraindik izugarrizko lan egiteko dago, markatua dagolakoz, gizartean markatua daude honiz gauza. Baina gu saiatzen gara, ez, berdintasun horretan, persona bezala lantzen, eta ez genero bezala, persona bezala. Persona oinarritzat hartuta, bakoitzak erabakitzen du, alde batera, bertzera, edo erdian gelditu. Kibak egin duena ikastoletan edo suposatu duena, izan da bateratzea, bai, bakoitzak bere gelan egin zezakeen hori guztiok bat bide beretik joanteko ahalbidetzea, bai? Ez bakarri bakoitza bere gelatik, baizik eta ikastola batean egiten alzen gauza bat, beste ikastoletan egiten alzen beste gauza bat. Orduan, Kiba programak eraman gaitu helburu jakin batzuekin, programan dauden unitate didaktiko batzuekin prebentzio moduan, eta gero, behin eskua hartu behar dugunean, sartu behar dugunean, esandako jazarpen egoera batean, joan ahal izatea denok bide beretik eta helburu jakin batekin. Gorputz heziketako arloak garrantzia handia ematen dio emozioei, batez ere gure gorputza emozioen islada izaten delako. Arlo emozionala, ukimena, ziurgabetasunaren kontrola, eta horrelako emozioak kontutan hartzen ditu eta lantzen dira bereziki. Baita azpimarratu nahi nuke, gorputz heziketak euskararen transmisioan garrantzia handia daukala. Batez ere, gazteen euskara transmisioan bi eremuen arteko zubilana egiten duelako, eremu formala eta eremu ez formalen arteko zubilana. Jarduera fisikoa oso erlazionatua dagoelako aisialdiarekin. Eta gorputz heziketak aisialdi horretan euskaraz aritzeko tresnak ematen ditu. Ni zalantzari gabe uste dut inteligentzia mota asko daudela. Eta batzutan norberak ez daki zertaz den gai. Kanpoan gaudenok, irakasle lanak egiten ditugunok, gure lan nagusia da tekla egokia ukitzea ikasle bakoitzarekin. Batentzat egokia dena, beste batentzat ez da egokia. Musikalak konkretuki, hainbeste esparru jorratzen ditu guztiontzako leku bat topatzeko aukera dagoela. Eta batzuei zientzia gehiago gustatu altzaie, ingenieritza gehiago gustatu altzaie, beste batzuei artea, beste batzuei teknologia berriak, eta denontzako lekua da. Azkenean STEAM izeneko metodologia erabiltzen dugu, Science, Technology, Engineering, Arts and Mathematics, 5 esparru horiek jorratzen ditugu, eta hor inteligentzia guztiak lantzeko aukera dago. Ikastolak urtetako esperientziari esker, eta orain azken urte hauetan psikologia, neurozontzia eta etologiari esker, argi geratu dena da, aurrezkuntzako etapa oso garrantzitsua dela. Bertan fikatzen bai dira, geroko garapenaren oinarriak.
motivazioak garrantzia dena da. Denetarako motibatu behar ditugu, denetarako emozionatu behar ditugu, ez? Emozioak, motivazioak, horrek ekartzen dizu pertzepzioak, eta horrek ekartzen du memorizatu, nahi izate horrek. Ikasi nahi izan behar dut, eta ikasi nahi izateko, hitzak dira, emozioa eta motivazioa. Baina, klaro, horrelako lekuetan ez da ikastolan bakarrik geratu behar. Horrekatu, familiekin oso garrantzitsua da komunitate bat sortzea. Gelatik kanpoko eremu horiek ere euskalduntzeko zerbaiten beharra bazela. Hortik sortu zen euskeraz bizik helburu moduan kanpainen bitartez, irteeren bitartez, akademikoa etzen edo gela barrua etzen eremu hortan ere euskeraz egiteko aukera eskaini nahi zuen, ez ikaslei begira bakarrik, ikaslei begira, familiak ere bertan txertatzen ziren, eta hainbat momentutan baita gizarteko beste hainbat eragile ere. Bai, eta hori zen bilatzen zena, ez? Azkenean, euskaraz bizi, euskaraz jolastu, euskaraz amestu. Umeak ekartzen zituen bizipenetatik abiatzen zen klase. Edo borobilean edo jarri, eta ume bakoitza kontatzen hasten zen, berak egin zuena, berak ikusi zuena, berak ikasi zuena, eta orduan hortik abiaturik osatzen zen nolabaiteko egun bateko lana. Egon da prozesu bat maila guztietan, ez bakarrik ikastoletan, baizik eta irakaskuntzan orokorrean, zeinetan zentratu garen, igual gehiago ikasmaterialetan, proiektu zehatzetan, irakaskuntza prozesu hortan. Eta orain aldiz, berreskuratu dugu ikaskuntza prozesuaren protagonismoa. Ikaskuntza prozesu hori, nire ustez, nik izan dudan esperientziagatik ikastoletan beti egon da hor. Honetan ez da aldaketa bat izan, baizik eta eraldaketa bat. Eraldaketa zergaitik, ez dugulako orain material bat oinarri, baizik eta aurra da erdigunea, aurra da protagonista, eta bere beharretara, nahietara, interesetara egokitzen dugu gainontzeko guztia. Ez dakigu, benetan ikasle batek, hemendikan, orain lehenengo mailan dagoen ikasle batek edo, 5. mailan, hemendikan 20 urtetara bere lan munduan zer beharko du, ez? Guk ezin diogu eman ez? Egin beharko duguna da, benetan izan ikasle bat irekia dagoena, prest dagoena, aukera berrietara edo egin behar guzietara, ez? Eta ikasmaterial gintzak bi helburu ezberdinei erantzuten die. Alde batetik berrikuntza pedagogiko, metodologiko hori gelaraino iritsi dadin egiten dugun lanketa bat, eta zuk aipatu duzun bezala ez da bakarrik ikasmaterialak ekoitzi eta eskaini, baizik eta haratago goaz. Eta hori formazioarekin akonpainatzen dugu. Irakasleen bide lagun izaten gara berrikuntza pedagogiko metodologiko horren gelaratzean. Guk ikasmaterial gintzatik jasotzen ditugun funts horiek berriro ere ikerketan inbertitzen ditugu. Eta nik uste hor dagoela guregako garrantzitsu bat. Etengabe metodologia berriak, pedagogia berritzaileak ezagutzen, ikertzen, aritzen gara, hori ere gero gure ikasmaterialetara eraman, ikasmaterialetan txertatu, eta formazioaren bitartez berriro ere gelara joateko. Gaur egun konturatu gara eta hori etekin atera behar diogu, ikastola bakoitzean ere badagoela jakituria ezagutza handi bat, eta hori partekatu egin behar degula. Eta ezinbestean sarea erabili behar genuela horretarako. Materialgintzaren sorreran ikastolek beti izan dute material propioa, ikastolen munduai egokitua eta beraien beharrei asetzen diena. Gorputz heziketaren ikuspuntutik gaur egun oso material gutxi dago, egon da, eta azpimarratzekoa da ikastolok material horren sorkuntzan egindako esfortzua.
Gorputz heziketako irakasle talde parte hartzaileetatik abiatuta material berria sortu da, eta material hori gaur egun nik esan dezaket aintzindari dela gorputz heziketako klaseak ematelako orduan. Hastapenetan teknologia berriak sartu behar genituen ikastoletan, eta ez genekien nola, eta, lehenengo ez genekien zer, eta ez genekien zer zegoen euskaraz. Horan, hasierako lan horiek izan ziren, euskaraz zer zegoen, gutxi zegoen, baina bat zeuden gauza batzuk, ikastoletara eramatea. Horrekin batera, metodologia bat ere bultzatu zen. Ezen bakarrik ordenagailua gelara eramatea edo ikastoletara eramatea, eta bainola, binaka, banaka, gela barruan, ordenagailu gelan, eta horren, bizkatu hori izan zen hasierako lana. Batez ere, zentratzen ginen hasieran, informatika zen erakusteko beste tresna bat. Hilabetori izan noski interneteko iraultza. Orduan, panorama asko zabaldu zen. Aurreko guztia ongi zegoen, baina orain informazioa eskuratzeko tresna bazan. Eta berriro ere, zer dago euskaraz? Ez badago zerbait agian sortu beharko dugu, garai horretan adibidez ikastola batzuetatik sortu zen Olentzeroren webgunea eta beste webgune batzuk. Orduan, euskararen unibertsoa, nik esaten duen garai horretan, euskara txantxa bazela interneteko itxasoan, tanta hori detektatu behar genuela eta probestu. Gure gelak edo gure ikastolak edo ulertzen baldin baditugu bakarrikan edukiak lortzeko tokiak, noski, etzen egoerarik egokiena, baina alderantziz pentsatzen baldin badugu gure ikasleak ezi behar duten tokia baldin bada, aukera ezin hobea dela, adintez berdinetako ikasleekin jarduten baldin badute. Ikasleak harremantzen dire haitz modu naturalean, pixka bat handiagoak direnekin eta pixka txikiagoak direnekin. Beraien arteko interakzioa lanak egiterakoan, haitz aberatsa izaten da, eta batik bat, igual gehiago gainera zailtasunak dituzten ikasleekin. Eta horregatik niretzat haitz positiboa da, personen arteko harremanetan. Harremantzeko modu horretan, talde heterogeneoek izugarri laguntzen dute. Nik uste dut ikaskuntza kooperatiboa eta ikaskuntza kooperatiboa dituen teknika pedagogiko guztiak barne har daitezkela musikalaren barruan. Musikalaren kasuan ez da emaitza amankomuna da. Denok proiektu berdin batetarako lan egiten dute. Eta esate baterako gidoilaritza sorkuntza prozesua, oraintxe bertan ari gara prozesu horretan, ikustea lehenengo DBH-tik laugarren DBH-erako ikasleak elkarrekin lanean adin desberdinetakoak, txikienak, veteranoengandik ikasten. Veteranoak badakite zer izan den, nobatoa izatea eta lehenengo mailan egotea eta egotea pixkat espektatiban zer etorriko den. Eta laguntzea, ematea hasieratik laguntza hori. Eta haiekin agian norbaitek ongi egin ez duen zerbait, esatea, niri ez zidaten behar bezala lagundu, zergatik nik ez dut ongi lagundu behar. Hori ikuste da, zoragarria. Ikastola bakoitza autonomoa da, bere ibilbidean, bere erabakietan eta bere egitekoak definitzerako orduan. Eta hori ona da, tokian tokiko errealitateari erantzuteko aukera ematen digulako, baina aldi berean, ibilbide hau bakarrik egitea oso zaila izango litzateke, ez? Eta horretarako sarea ezinbestekoa da. Momentu honetan, Europar kooperatiba baten batzen gara Euskal Herriko ikastola guztiak, eta horrek bai ikastolen beharrei erantzuteko aukera eskaintzen digu. Kooperatibismo horrek hori dauka identitate izaera propio bat, dira autogestioan oinarritzen diren hezkuntza zentroak, hezkuntza zentro euskaldunak, horiek dira identitate ikurrik garrantzitsuenak. Oso garrantzitsua da baita ere ikastola mugimendua sare bat izan arren, sortzen direla herriko
bailarako, ingurutako herriei arreta berezi bat eskaintzeko. Eta herri guzti horiek ere aldatu egiten dira ikastolaren lanaren ondorioz. Eta horretan, norberaren identitatearen garapen horretan eta norberaren ongizate bilakaera horretan, ikastolako profesionalak, ikastolako familiak bidelagun izango dituzte ikasleak. Eta definitzen dugunean profila, autu garrantzitsu bat egiten dugu. Ari geralako esaten, nahi ditugula ikasle euskaldunak, konprometituak eta euskal kultura maiteko dutenak. Ikastola bakoitzak baduela bere izaera propioa, naiz eta proiektu berdin baten barruan aritzen garen, eta izaera propio hori herriak egiten duela, da kokatuta dagoen herri horrek, ez? Baloretako bat da, eta eskaintze egiten dugun edo sortzen dugun guztia ez da guretzako, gure konsumorako bakarrik, da herriari eskaintzeko. Oso garbi daukagula, ikastolak herritik sortuak direla, eta herriarentzako ari garela, ez? Azkenean badaukagu hor erantzunkizun sozial bat. Historian zehar ere izan dugula hitza eta badugula oraindik ere, ikastola behar bat erantzunez sortu zala, eta behar hori oraindik ere badagoela, aldatu eginda, baina ez da asetu. Ikastole munduan izugarrizko askatasuna eta gogoa egonda innovatzeko, berritzeko, proiektu berritan sartzeko, ikasteko, aztertzeko. Beti hobekuntza prozesu horretan sartuta gaude, badakigu ez dela ezer edo behin betikoa, eta hor jarraituko dugula lanean, hobetzen, eta beti azkenengo ikerketa eta tendentzia guztiak kontuan harturik, ez? Eta horregatik funtzionatu dute ikastolak, ez? Hor bazegoen giro egokia eta modua izan zen haitz, ez dakit arrakasta, nik uste dut, benetan ongi pentsatutako zerbait izan zela. Eta ze gutxi hitz egiten den horri buruz, ez da hori transmititzen, gaur egungo belaunaldiek ez dute horren berririk. Ez dakit, badirudi beti danek izan dela, hau, ez? Eta ikastolak hasi aurre hezkuntzako geletatik, eta pentsa ze ibilbidea lortu den, ez? Hezkuntza mailan unibertsitateraino edo behintzat ikasketa guztiak egin daitezke euskaraz. Hori izugarrizko lorpena da, eta ikastolak hasi ziren. Aurre hezkuntzako gela xume batzukin, inongo materialik gabe, inongo mediorik gabe. Bere garaian, eta ikastolan noiz edo noiz egin izan dugu, eta egiten dugu DBH 3. mailan, ikasleen hizkuntza biografia. Zein den. Beraiek aztertzen dute beraien ibilbidean, beraien bizitzan, izan diren hizkuntzak eta hizkuntzekiko alderdi emozional hori adieraztea eskatzen zaie. Adieraztea idatziz, irudibidez eta ahoz. Eta urtetan, hortan aritu ondoren nik ikusi dut, ikasleek euskararen alderdi emozional hori, euskararekiko maitasun hori badutela, izango dutela, eta haien buruetan, gehienetan, haien seme-alabei maitasun hori transmititzeko nahia ere adierazten dute. Gure eremu ez euskaldun batean, hezkuntzaren bidez lan egitea eta hezkuntza hori euskaraz izatea oinarrizkoa dela gu oraintxe bertan euskaldunak izateko eta gure ingurua ere euskalduna izateko, ez? Ikastola hitza esaten duzunean, ez, komunitate hitza ondoan dago. Komunitatea, elkarlana, hau da, ez da eskola eta familia bestaldera baizik eta umeak behar du, ez, dena elkarrekin egotea, ez, bere familia, bere ingurua, gizartea, ikastola, bai. Ezin dugu hori ahaztu, hor badago memori historiko bat ezinbestekoa dena eta ezin duguna ahaztu, ikastolak ezinbestekoak izan direla gure euskararen normalizazioan. Eta gaur egun ere badirela eta ezin diogu garrantziak kendu eta ezin ditugu alde batera utzi, eta nik uste dut jarraitu behar dutela izaten gure gizarteko ardatz. Aldaketa baten aurrean gaude,
ezinbestean hezkuntzak behar du gainera aldaketa hori. Inoiz baino hezkuntza komunitate kohesionatu bat behar dugu. Aldaketa horiek eraginkortasunez eta era esanguratsu batean gertatu daitezen eta gainera iraunkorrak izan daitezen. Ez dadin momentuko moda batean gelditu, baizik eta benetan hezkuntza komunitate guztia blaituko duen xirimiri bat osatu behar dugu horrez. Eta ondo egiten baldin badugu eta lanketa ondo burutzen baldin bada, euskal hezkuntza eta euskal herria gizarte bezala irabazten aterako da, ez? Eta hori da gogoan hartu behar duguna eta hori da mezua.